Yep, Gabon. Opa, Gabon. A ber, momentu bat, itzaitzak pixka-pixkat, ze proba egin Epa, dizkiau, epa, baino, kaixo, Gabon, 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 Gabon. emango ja nik ganantzi pixka gehiago, lasai. Vale, ederto. Bueno, azteko hori, Gabon, Jon, hori lehenengo gauza. Bale, ikusi Apa, jatenez Gabon. zerbait gertatu da hemen kamararekin. A ber, alde, denboraldi hasiera dela nabarmentzek, ez? Alde guztitatik falloak eukitzen nahi nau. Bai, lasai. Baina, bai, listo. Venga, ederto. Bai, Vale. claro. Ez que zuzeneko antzabetenok ikuste zuen kamara bat, baina, claro, peak ezin du kamara berdina ikusi, orduan mobileak jarrita, sin más, mobidak. Bueno, ze moduz, Jon? Ondo, Ondo, ondo. Ez dakit, urduri lotxatuta eta ia zelan di joan asuntoa. beti berdina esatezue, baina tranquil. Hau, azkenean de, ez dara, elkarrizketa bezala funtzionatu aldik, baina gehiago dek pixka da, bueno, musikai buruz hitzein, taldiai buruz hitzein. De hecho, hilabetia ditu azkeneko saioa ignianetik, eta orduan neure natxio pixkat igual noendik oksidatuta, ez? Baina, Lasai, bueno, ondo. betiko ikuslientzako, badakizue, betiko galderak, ze galdera guztiak ia errepikatzizkiat denboraldi bakoitzean. Inkluso aurten, o denboraldi berri honi begira, ez diat ez da, ia, movida aldatu. Hor, hemen behan da ikustezu hor gitarra maukoa jarriatela, bueno, zerbait berria egiteko, baina, bueno, sin más. Hori izateat, ze aldetik. Ta, bueno, ja nahi hasi gaitu pixkat, Ederto. saltxan sartzen, ez? Normalean, eskatu hoi dizuedan lehenengo gauza pixkat zeuen burua aurkezteko. Hau da, non Vale, dizatozten, ze musikakin ze erlazio dezuen, hori, ja, euk vale. azaldu nahi dukena. Hori erantzuna badakit, erresa. Jonas, Bilbotarra, Santutxokoa, Santutxo auzokoa. Eh, bueno, txopeten jotzen dut, hori argi dau. Eta, musika beti egon da nire inguruan. Ni izatez, bueno, bateri jolea edo perkusio mundutik nator, Mhm. edo hori da nire mundua, edo eroso sentitzen naizen mundua, Vale. printzipioz. Eta, bueno, baina bai ikasi nuen klarinetea, jotzen, urte askotan, eta trikia be bai. Mhm. Tokeko xabikin jodu trikia, nik, duela Vale. urte asko. Igual bera ez dago goratzen, baina ni bai. Eta beti egon da musikaren inguruan, nahiko orduritasun hori kudeatzeko musika oso erabilgarria izan da, orokorrean, eta bueno, beti egon da sortik bueltaka ez bada bateria batekin, kajoi flamanto batekin, edo zer gauzakin. Orduan Mhm. beti egon da hortikan gauzak, musika beti egon da hortikan, Ados. txikitatik. Etxean beti egon da musika de bai, musika kultura nahiko handia dago etxean, anistasun handiko musika, ni arreba jotzen du pianoa, aita jotzen zuen bebai gitarra eta amak bebai, kantatzen zuen, gitarra, osea beti egon da inguruan Mhm. musika nahiko. Lehengusua jotzen zuen bajoa bisai taldean, Vale. hori, duela urte asko, eta, bueno, ez hainbeste, edo igual asko, segun norentzat. Eta hori, bueno, pixka bat izan da hori, pixka bat erlazioa. Izan ditut pare bat talde aurretik, igual ez hain serioak, txope serioa baderitzugu, Bai. eta bueno, azkenan txopeten jauzi gara Mhm. ia nahi gabe. Bai, bueno, a ber, txopet serioago, behintzet, eukidezue nahiko hasiera potentea, ez? Hori, gaztea maketaliak eta irabazita, eta, bueno, behintzat, badela ja proiektu bat daukana, igual solidotasun bat, ez? Bai, egia da, lehenengo proiektua dela, hori, igual, edutasun puntutik ja hartzen duzula, behai kudeak eta maila bai handiagoa dela, Mhm. eta proiektu bezala baia seriotasun handiagoarekin hartzen duzula, ez? Mhm. Hori egia da, eta magnitude handiagoa dauka, hori egia da. Mhm. Bale, hemen, normalean batzutan gustatzen zait neuri egitea rollo zea bat bezala, ez? Diagnostiko, estilistiko bat bezala, baina, hostia, zuen, txopet bai, jo, esan nahi, batzutan igual, bale, metal talde bat, eo thrash metala, ez dakiz, eo popa, osea, eta, hostia, txopetek bauka hor, mezkla nahiko, zea, ez? Xelebrea edo zeuk nola definituko zenuk eta hartara lan hori kentzea zu gainetik. Vale, nik baino lelau, nire lengusak esan ostan beste gunean, vale, da. Segundu bat, Bai, lasai, aurkitu lasai. batan, egin Tranqui. zidan, grazia asko.
da Unitoids meets Manowar, ¿vale? O sea, o también dijo Sutagar meets La Oreja de Van Gogh. Hori ez dakit nola hartu, baina bueno. Vale, bueno. Bromas aparte, niretzako, bueno, nik gutxi gora bera beti azaltzen dut, ia berdin txopet niretzako gutxienez zer den, ez? Da, pop estilo oso argia, Bai. gutxienez germen momentu horretan edo hasierako momentu horretan, eta gero, sartzen arditik roka, bateria ritmiko handiagoak, eta punka bai dago atzetik, garaje bai igual pizka dago atzetik, eta gutxienez zuzenekoetan asko zikinagoa den zuzeneko bat izaten. Eske, pizka bat hori. Hasieran entzun ditugu bi kanta, bigarrena izan da, B aldean egin zenuten saio hori, eta jo, horra adibidez bai ikusten da baita ere, basuaren distortzio toke hori, baina gero zuk esan dezuna, igual kanten komposizioa da igual pixkat poperoagoa bezala, baina soinua da garaje, eske da, mezkla nahiko berezia agian gaur egun. Baina gaur egun baita ere, badaukan aia pixkat bide bat irekita, bakit ez da bat ere igual konparagarria, baina bai ikusten dut igual lukiek, tok, horrelako rolloaren antzekotasun bat, salvando las distancias, ez dena. Bai, argi dau. Eske horreri ezin diogu ez etxezan. Osea, popari besta, osea, nik popari edo pop estiloari ez diot esaten, osea, eta lotxarik gabe, osea, problemarik gabe, ze beti egon da pizka bat inguruan maskulinitate kontu hori ez, si no hay un doble pedal, kriston distortzioa eta kriston oiuak, beti gau zalantzan ez, baina autotunea problema barik, akorde superpoperoak, kriston reverb problema barik, osea, horretan arazo gabe. Eta beldur barik, eta beste adetik bai argi dago kaina gustatzen jakula. Eta lukieken, eta token, eta bizkaitar mundu honen influentzia hauek argiak dira, eta eski entzuten ditugun taldeak dira, eta duela jan hasieratik beren nik ikusi dut token uste dut ez dakiten lehenengo kontzertua edo lehenengotariko segurazki, eta lukiek lehenengo disko atera baino lehenago bagenekien haien abestiak. Ziren nahiko txo jotzen zuzena orduan. Ezagutzen ditugu, Antxon ezagutzen dugu, Josu eta Kristian ezagutzen dugu, Xabi eta hobek, Aitor, Mikel eta Goiti ezagutzen ditugu, azkenean inguruan dauden pertsonak azkenean influentziatu egiten zaituzte, ez? Baitera, kamiseta, nago begiratzen bideoa, eta nize, adibidez, daukago abesti bat, hasieran edo hasi genuenean pizkat konposatzen nize ditzen genion, hasi directamente, sin... Kantari. Bai, azkenean da, normala da, eta... A ber, sin más, eski normala da. Azkenean influentzia gertutik daukazun jendeakin etortzen. Bai, horregaitik. Orduan, sin más, lotxabarik eta... lotxabarik, niot, beldur barik. Orduan, bueno... Aipatu dek hor gauza bat, dela hori, igual maskulinitate hori edo doble bombo, distortzio eta zea hori, asko, eta gainera Euskal Herri mailan igual asko egon den gauza bat dela, ez? Rock radikal basko hori eta ondoren etorri zen metal oleada hori eta gero ez. Eta nik uste gaur egun zu bezalako taldeakin ikusten dela, badagola aldaketa bat, ez? Badagola ja beste... Igual ez dakit ze hitz erabili, baina badagola beste ezinegon bat, edo badagola beste ikuspuntu bat, igual ez erabat alde batera uzteko hori guztia, baina bai pixka bat eraldatzeko, ez? Edo zerbait berria egiteko gogo hori dagoela bezala. Bai, eske azkenean hausnarketa pixka bat eginez, gutxienez, edo gure barnera begira txopeteri buruz hitz egiten, eske ez da bata edo beste egitea, baizik eta integrazio moduko bat, ez? Azkenean, entzun dugu Eskorbuto, entzun dugu Berritxarak, entzuten dugu ondino Andonik bateri jolea, ez dakite bi aste barru joan behar da edo joango da nahi duelako, dino. Madrilera Blink 182 ikustera, eskenan normala da, eta entzuten ditugu Idles taldeak adibidez, ez dakit King Lizard talde hori, bebai, eta entzuten du bebai, ez dakit, Zetanganaren madrileñoren diskoa. Eta, bueno, pues es que horrela da. Eta gure, ez
dakit, gure generazio belaunaldiko musika edo testu ingurua da, orduan, eske horrelakoa gara, orduan. Bai, ados nago, gaur egun, Bai, hori, dauzkagu hainbeste estilo, hainbeste aldatu da musika baita ere zentzu batzutan, adibidez Zetanganaren adibidea, igual talde rollo hori baino gehiago ja dago baita bakarlari edo zea rollo hori, soinu berriak, melodia berriak normala da baita ere, gauza horiek gurera ekartzen. bai, eske gainera, osea, beti daude, bueno, ez dakit, horrela esan, baina garatu ez diren kritiko edo ondino, ez dakit, begiak itxita dituzten kritikoak, ez? Gure nengo kritika publikoa izan zen Txopet se esconde detrás del autotune. Vale, correcto. Ondo, eta gu publikatu egin genuen, osea, problema barik. Vale, zure iritzia bada, ondo da. Guretzako ez da hori. Argi dago ez nazela superkantari ona eta autotuneak askotan babestu egin zaizuela, baina ez da horretarako erabiltzen. Baina, bueno, sin más, osea, dira herramienta desberdinak. Ez que hori graziosoa da, eta ni nik ere baita egin lanketa bat alde hortatik, ez autotuneakin bakarrik, baizik eta orokorrean, metala eta teknika, eta zea. Bai. Baina gero, joder, pentsatzen aztezea eta, ostia, gitarra bat garbian jo, edo gitarra bat kriston distortzioakin jo da, kriston solazoa, distortzioarekin ere ari zera izkutatzen horren atzean. Zan autotunearea azkenean, zuk esan dezuna ez, herramienta bada, sonoridade konkretu bat ematen laguntzen dizu, eta izan daiteke, adibidez, Zetanganaren kasua, edo, bueno, bat emate esategatik, erabiltzen dezula erabat, igual, erabat babesten zaitulako, ala izan daiteke autu bat, momentu horretan, edo, estilistikoki, hori bilatze dezuelako, ez? Bai, eta azkenean, eta atzera basatoz, eta joaten gara ia, osea, Alma Mira edo gitarren kontuan adibidez, ez? Teknologia kontuan adibidez. Kontzertu batean, ez dut esango non, eta noiz, baina aurkitu gendun teknikari bat esaten zuela, bueno, kriston burradak esaten zituen, eta gero esaten zuen, no, yo toko la guitarra, ez? Nik jotzen du gitarra, eta amplia eta gitarra jarraia. Vale, eta jota gomezara atxerago, egongo da bat, duela 100 urte edo 80 urte esango dira, no, yo sin ampli, un mikrofono. Eta horrerago esango du, no, lo del mikrofono, eta joango gara, ja, ez dakit, kobetara, ez? Teknologia horrea dijoa, herramientak haunditzen dira kristonak, autoekoizpena haunditzen ari da, eta hori bai, haunditzen ari du nire ustez, kreatibitate maila edo abaniko hori, eta geldi ezina dan gauza bat da. Bueno, zakit, sin más, hori da nire porro handia. Ez, baina bai, egia da, azkenean, esan dugu, ari gara ipatzen, ez, herramienta berriak dauzkagu, teknologia aurrera doa, eta, inkluso ari gara ikusten inteligentzia artifizialarekin sortutako kantak, ahotsa kopiatzen duten inteligentzia artifizialak, hemendik urte batzutara ikusiko ditugun gauza batzuk izango dira, eske, igual imaginatu ezin ditugun gauza batzuk, ez? Bai, horri ere erabat bizkarra matea, ez dakit. Gero beti euki dezakezu zure gusto pertsonala, ez? Niri ez zait gustatzen hori. Bueno, bale, baina horrek ez du esan nahi existitzen ez denik. Ez que nik uste dut, gainera, gutxinez Euskal Herrien dagoela anistasunak handia eta aberastasun oso handia musikalki hitz eginez, nik uste dut denontzako delekua dagoela. Osea, gutxi gora bera. El heavy, rockeroak, rockerentzako, poperoak, osea, eta beti gutxo gara bera daude zirkuito, batzuk dira, claro, bagoaz... dirua da, zirkuito. Claro, hori, bagoaz, baina beti dago lekuren bat mundu guztiantzako, ez? Eta aurkitzen dugu gure lekua, beti egon gara leku batean, bezetik, eta, pues bueno, eta ez dakit, eske, nitzako debate hau da pixka bat, utxik dagoen debate bat, ez dago debaterik. Bai, horrela da. Bai, eta kreatibitate kontuan bat zaude, errespetatu guztiz, bakoitzak duen esperientzia hori, edo prozesu hori, edo ikuspuntu hori, edo musika bizitzeko kontu hori, eta aurrera egin. Eta zuk zure kontura eta ez du gustatzen, bai ez da, eta errespetu esan adekezu, eta lasai, ez, baina badago jendea dirudi ez badala horrela txartu eginda dagoela, eta hori da, nitzako da, kriston movida, eta txarra da. Bai. Sin más.
Bai, nik uste dut sartzen dela, eta esan lehen dituen nik adibidez pertsonalki baita ere lanketa bat indetela alde hortatik, jo, esatea, bale, bai, nei metala gustatzen zait eta, ba, X gustatzen zait, ba, bai, baina horrek ez du esan nahi beste guztia txarra denik. Igual eukiko nik nire arrazoi pertsonal bat, ba, esateko adibidez talde bat, ba, ez dudala sinisten, edo ez dela bat ere gustatzen arrazoi konkretu batzungatik, Bai, claro, baino horrek ez du esan nahi erabat kontra nagoenik edo, en plan, claro, existitzen da, hori da. ba. Bueno, ba, a lo tonto ya ongera pixkat hori buruz hitz egiten, ez, guai da hola, ez, normalean, nik uste gitarrizketen arazoetako bat izaten dela, eukitzen duela dana nahiko kuadrikulau, bale? Vale. Baina horrela hastea eta beste gai batzukin hastea dago, guai. Baina, orain beti ere nire kuadrikulautasun hortara bueltatzeko, Ederto. hasiko naiz pixkat konposizioari buruzko galdera konkretuekin, bale? Hau da gehien bat, ba hori, musikari bezala ba, sortzerako orduan daukazun ikuspuntua ikusteko, edo. Orduan, lehenengo galdera da, zer sortzen den lehenengo. Hau da, riff batetik hasten da kanta bat, melodia batetik hasten da kanta bat, letra batetik hasten da, bateria ritmo batetik hasten da, nola sortzen dira txopeten kantak. Vale, ba, kasu honetan, orokorrean beti irten dira lehenengo harmoniak edo akorde horiek, ez? Lehenengo akorde horiek, eta ideiaren bat, ez? Batzutan irten dira melodiarekin batera harmonia bat, pixkat, eta azkenean ba, elkarlanean aritzen dira, eta ba, mugitzen dute, edo igual melodia batek mugitzen du harmoniak edo alderan. Orduan, prozesu da como oso txikia, nitzako dira, abestiak sortzen dira leku oso txiki batetik, eta gero gure kasuan, eta nire ezintasunaren ondorioz, gitarra munduari begiraz, ba, haunditu egiten dira lokalean. Vale. Güemesek, bueno, Inigo Güemes, baju joleak sartzen ditu melodia nahiko potenteak, niretzako gutxienez txopetek duen pixka bat, bueno, magia ez da, baina ez dakit... Berezitasuna edo. Bai, agian, ez dakit horri da, baina, bueno. Da, niretzako mentalki bajua askotan koro bat dela. Orduan, bigarren ahotso hori bajutik ateratzen da, ez? Eta... Ahotsaren koro bezala ulertze duzu? Bai, vale. Askotan bai. Vale. Ze askotan igual etxean grabatzen dut nik azkenean etxean egin behar du gauza. Ze lokalean beraiekin askotan, ba, ez dakit, presionatuta sentitzen ba naizen edo ez dakit improvisatzen, nik ez dakit ze jortzen dutan gitarran, hori lehen debizik esan behar dudana da. Orduan, claro, nahiko itxu nijoa denbora osoan. Eta da oso soinuan babesten naiz eta soinuan bakarrik oinarritzen naiz, ez daukat beste hankarik. Orduan, claro, horren inguruan ba pixka bat movida da. Orduan pixka bat prozesua hasten da orokorrean. Badira lokalan sortu diren ideiak, bai, baina orokorrean etxean sortzen diren idei ba hori, intimoak edo txikiagoak. Orokorrean superpoperoak, eta gero ba gero ja jazten dituzue guztion arte. Hori da, bai, eskeleto hori igual hartzen da etxean, eta gero pixka bat eraldatzen da lokalean. Orokorrean horrela izaten da. Aprobetxatuko ez momentu bat aipatzeko aurreko denboraldian erabiltzen nuela beti... Ari da sartzen hau? Bale, ez eske, hain nahi zentzuten nahiko zarata itxuzia. Orain jazta. Igual zuzinen. Berdin du, lasai. Hori, aprobetxatuko dela aipatzeko, hemendik 9 minutura hau bukatuko dela, reunio hau, baina lasai, egingo dut beste bat eta bidaliko diot beste link bat, bale? Da lehen berari aipatu dio, baina, bueno, lehen ordaintzen nuen Zoom hilean dira, €7 edo, eta utzi nuen ekainean, bukatu zenean, utzi nuen ez dut ordaindu, eta uste dut berriro aktualizatu ezkero kobratuko dizkiatela ekaina, uztaila, abuztua eta iraila. Orduan uste dut egingo duela hemendik aurrera, en plan de, bueno, 40 minutura iristen denean moztu, beste bat ireki eta listo. Momentutxo bat, ontsa dator. Vale. Estás, amor? Voy. Momentu bat. Pam.
Barkatu. Justu gaur nire neska joan da porai eta giltzari gabe joan da. Eta orduan ireki behar izan diot atea. Negoen jamadaren zain. Egunerokotasuna. Egun hori da. Jarraitzen du, bizitza jarraitzen du. Hori da, bizitza horrela da. Horrela da. Baina, bueno, goazen berriro ere gure movida. Hori da. Bale, aipatu ez hori, gehien bat etxean ideia bat sortzen dela txikia, eta gero ja lokalean handitzen joaten dela. Eta baita ere aipatu duzu, igual lehenengo dela gauza harmonikoago bat, gero joaten dena handitzen, ezta? Esan duzu, ez dakizula zer jotzen ari zaren. Horrek esan nahi du, teoria musikala ideiarik ez daukazula. Ala zerbait bai. A ber, teoria musikala ez dakit zer den. Zer ideitzozun. Ez dakite, igual, bai, badakit, la séptima, la novena, no sé qué, no sé cuántos badakit. Baina, claro, gitarran hori bermatzea edo sartzea ez dakit. Ez dakit nola egin. Nola, badakizkit soken izenak, eta justo, eta igual guztiak ez. Orduan, ni badakit zei tonalidadentan nagoen, badakit hori guztia, eta badakit noranzkoa edo pizka bat nora eraman, igual abestia edo zer behar dudan, igual. Baina da oso prozesu, nire gustatzen zait, da lehenengo aldiz, prozesu edo kreatibitate prozesu batean sartutan nagoena edo gaudenak, bai, eta dela oso sensoriala. Azkenean da oso itxua da, lehen esan dudana. Nik ez dakit sol mayor, sol menor edo dena delakoa ze akorde ari dena izen, baina, bueno, Güemesek badaki, Güemes da, bajo jolea da nire gitarra zitzaia. Vale, bera da txikate esaten dizuna, hemen hau. Bai, izatez, idatzi, Instagramatik idatzi zenuenean, txopeteko kontuari esan nion tu, bete tu. Joan, zu badakizu nola, jo. Nik ez dakit zer esan. Orduan, bueno, hori da, eta niretzako, bebai hori da pixka bat garazia, txopeten, eta, bueno, beti, ni Güemesekin beti hitz egiten dut horreri buruz, gitarra klasetara joan edo ez. Eta ni, bueno, bildor diot pixka bat, ni egonaz urte askotan klasetan, kontserbatorian sartuta, eta uste dut askotan oso laukia den struktura edo sistema batean sartzen zarela, eta azkenean horrek bebai kreatibitate prozesu hori moztu egiten dizula, edo gutxienez mugatu egiten zaituela. Hori nire paranoia, gero agian da behar dudana eta klaseak behar ditut, hori seguro. Baina oreka hori lortzea niretzako da pizka bat erronka, eta nik eta argizetan dut horreri beldur diot. Orain dudana, orain dudan hori freskotasun hori edo sentsazio sensoriala den prozesu hori galtzea. Bai, ulertze dizut. Bai, de hecho, honi buruz hitz egin dugu desentetan, podcast edo movida honetan. Claro, askotan zuk azte baldin mazara pentsatzen teorikoago edo azte baldin mazara pentsatzen beste belarriak edo bihotzak edo gorputzak edo nahi dezun bezala ditu eskatzen dizun hori egin beharrean azte baldin mazara gauza kuadrikulatuago bat egiten magia hori galdu dezakela bezala, ez? Baita ere egia da eta iruditzen zait ez tala berdina kontserbatorioko klase edo kontserbatorioko lan bat edo klase... Banakako lan bat. Bai. Eta, de hecho, nik kontserbatorioan egon direnekin hitz egiten dudanean, ia guztiak atera dira potrotatik gora eginda. Eta baldin badira klaseak igual hainbesteko presiori gabe edo klase pertsonalizatuak zuk nahi duzunera gidatuta eta hola, iruditzen zait. Bueno, ez daukala zertan gauza txar bat izan, ez? Baina baita ere ulertzen dut esan nahi ezun... Bai, gauza honak izan behar dutu seguro, eta nik adibidez teknioki behar dut eta kriston behar izanak ditut. Eta igertzen dut hori, argi daukat. Eta, baina bueno, azkenean egia da txopeten dudan ez dakit, papel hori edo gitarra jole. Ez azkenean nik gainera askotan gitarra teklatu bat modura pentsatzen dut. Soinuarekiko, da pizka bat kapa bat.
Ez dut egiten ez, ni beti esaten dut, udalekutako akordak egiten ditudala. Eta horrela jotzen dudala. Ez? Eta gero dagoela Gomez ahí haciendo cosas ahí, puntito, super guay. Eta kontzertu da ostean beti da komentario berdina. Guau, qué sonido tiene el bajo, es increíble. Y yo alau, así, en plan, eta gitarrari buruz esebes, o sea, beti da movida berdina, baina, bueno, sin más, hori da pizka bat broma, ez? Eta nintzako bat pizka bat hori, eske gitarraren mundutik batez eni bilatzen dudana da soinua, Bai. kapa eta harmonia estandar hori, ez? Eta horren gainetik pizka bat dena jarri, ez? Eta edo sortu. Bai. Hori kuriosoa da, ze normalean bajuak eukitzen du lan hori, ez? Oinarri, bai, en plan, bateria gehi bajua izaten da normalean kantu baten oinarria edo. Eta egia da oina aipatzen dezula, igual txopeten bajua dela dagoela pixkat beste paper bat egiten. Bai, ez dela bakarrik basea. Ba, gainera, Güemes da gitarra jolea, eta egertzen da pilo bat. Da dauka sindrome hori, el síndrome del guitarrista. Beti protagonismo hori ez, musikalki hitz egitez, siempre el ampli más alto, siempre, eta horlako gauzak, ez, prometan, ez, atxantxetan nabi, baina, da, pizka bat hori, eta bilatzen dugun askenan, gertatzen jakun askotan da, igual Güemesek sortzen dituela, edo jotzen dituenez melodia oso haundiak eta oso garbiak, eta oso kontzeptualki oso garbiak diren melodiak, askotan galtzen dituguela frekuentzia grabeak. Orduan beti dago con el octavador, que si recuperando frecuencias graves, gaina ni daukat super gitarra, super argia holan nahiko txillona, orduan beti gaude hor, oreka hori. Bai, oreka bai. Frekuentzia grabeak galdu ez nahian pizkat hor gabiz beti erronka horretan, ez? Baina, bueno, ni oso gustora nago, horrekin, eta Gomezek oso ondo egiten du. Eta gainera, uste dut, lortu dugula puntu bat irurok, Andonik bai, ulertzen dugula nahiko ondo nora aldu nahi dugun soinuarekin, ez? Eta hori, zaila da, eta ni askotan petenten dut, ez? Osea, bueno, menos de un minuto. Bai, bueno. ¡Alarma! Cuando petatzen duenean... Cuando pete. Bai, peta, irikiko beste bat, eta bidaliko diat linka echando hostias. Vale, derto. Hori. Eta jarriko diat bitartean mitiko technical difficulties, hauen... Oh, yes. Eta ya está. Vale, derto. Va petar ya, ¿no? Ba, segurazki, bai, baina, bueno. Qué nervios. Hori. Vale. Da, igual lehengo dugu, nola da, aurreratuko gea gu movidara eta itxiko dut, ja. Vale? Venga, derto. Eta va quedar más pro. Hori da, venga, pum. Ontxe arte, venga. Venga, gerte. Vale, zuen zailtasun teknikoak. Vale, a ver, bueno, lehenengo eta bain, eskerrik asko errazkin Prime horregatik. Arazo bat eduki dugu, vale? Egon, bitartean, momentu bat. Vale, arazo bat egon da, vale? Eta arazo hori da, aipatu behar dut, lehen ezan dut, baina, bueno, batzuk ez aldena zaret egon. Nik neukan lehen Zoom, erabiltzen dudan programa arrazoi konkretu batzu batik da Zoom, bale? Eta Zoom hilean kostatzen da €17 inguru, bale? Orduan,
nola aurreko ekainean bukatu nun gitarrizketen movida, basicamente nire Paypala, ordaintzen nuen Paypala guztu nuen, en plan de, dirurik ez diate kenduko, ez? Eta ordutik jardun didate bialtzen, en plan de, bueno, ja kenduko dizugu el pro, no seke. Vale, arazoa zein da, orain ez daukadala pro. Eta nik uste nuen proa ez eukitzearen fallo bakarra zela, ba hori, 40 minutuko bilera bat bakarrik euki altzen nula, eta listo, ez? Ba, baina ikusi dut orain, dela 40 minutuko bilera bat bakarrik euki aldezu, eta bilera hori amaitzen dezunean egon behar zu 10 minutu zain. Orduan, claro, nik hau ez nuen espero. Denboraldiko lehena da. Eta, ba, bueno, harrapatu nahu pixkat ez dakidala ze egin. Orduan, eskatuko nizueke, Twitchen zaudeten hori, pixkaten hemen gelditzeko, nahi badezue, 5 minutu hautan, ja nola hitz egiten nahi izen da, bueno, baina entre comillas, 10 minutu, xurren poltsikoek bizulo. Hori, geldituko da pixkat, egingo dugu zerbait, zuek, más o menos, entretenituta ukialitzateko, ba, minutu hauetan, eta ja behin urrengo bilera irekial izaten dudanean, irekikoet, eta ja azken 40 minutu horiek saiatuko gea aprobetsatzen eta hor bukatzen, bale? Segurazki datorren astera begira berriz egin beharko dut pro egin, baina igual egin beharko dut beste kontu batekin, ze uste dut kontu berdinekin egite baldin manat kobratuko diatela uztaila, abuztua eta iraila, eta ez dugu hori nahi. Orduan, bai, solo bat edo zerbait jo bat dut, inkluso jake gauden zearekin, jake gauden txopetekin, jarrikoet txopeten kantu bat oain arte ikusi ez deguna, eta soleatuko dut pixkat horren gainean, eta aurrera. Esan bezala hori, harrapatu nahu guztionek pixkat, pixkat de improviso. Orduan, bueno, barkamen askatzea dizuet, eta YouTubeetik ari baldin mazarete ikusten, espero dut honez gero adelantatuko zenutela berriro ere Jonen aurpegia agertzen den zatira arte, eta listo. Ba, entzungo dugu hause, alare, momentu bat. Listo. A ver, gustatzen zaizuren. Aldaketa hori. Eta, ja, abalez, bada zerbait gehiago indik.
Berotu da ni hostiaz gainea, baina bueno. Bueno, alara ikustet, zuekotako 13 pertsonak aguantatu dezuela, irekikot berriro momentu baten zuma, eta ea zenbat minutu falta zaizkigu. Nua, reunión. 2 minutos. Ia hor gaude, Ia hortxe gaude. Ia hor gaude, vale? Bueno, hau itxidet. Vale, jungo naiz preparatzen linka bidaltzeko beharretuan gauzak. Bueno, tranquil, a ver, esan bezala, denboraldiko lehenengo saioa da, nik uste datorren astean ez ditudala arazo eukiko, vale? Espero dut datorren astean dena hau gaur baino fluidoago joatea, vale? Eta saiatuko naiz baita ere, nolabait igual ordaintzen, baina ez da egin izan hain garestia. Ea lortzen dudan. Aurretik zorretan dauzkadan hilabete guzti horiek ez kobratzea. Zumeko kabroi hauek. Esan beharra dago, kabroi batzuk dira. Esan beharra dago, dira desente kabroiak. Emate dizute aukera, egin dezakezu bilera bat. Ostia, 40 minutu eta gero egon behar dut 10 zai, hori da pixkat puta semea izatea. Ze lehen etzen horrela. Eta bai, podcast mutazional, Zoom aparte badaude desente plataforma. Claro, kontua da hor sartzen dela, eta ezin dizut orain erakutsi, oraindik jartzeit un minuto. Kontua da Zoomek daukala movida bat dela audio profesionala lortzeko, ez? Discorden lehen edo bigarren entrevista Discorden egin nun, eta Discorden arazoa da ez dijoala audioa ondo, ezin da gitarra entzutea da oso zaila, ez nun lortu ondo jartzea. Baina Zoomek dauka aukera bat, eta aukera horri, baini minutu bat, venga motel. Hori, Zoomek daukan aukera horri esker gitarra entzuten da oso ondo, beti ere konbidatuaren ekipoaren arabera, ez? Baina entzuten da nahiko ondo. Orduan, jarriko jot... Eta txarna abisatu didala, Abisatu dit honek, en plan, Jonek esan dit, aizu, en plan, sonatzen dit, tardatzen dula, no seke. Eta nik, ke ba, en plan, seguru ez dela imesterako, no seke. Eta ikusten dezuen bezala, gauzak ez dira atera nik nahi nituen bezala. Baina lasai, ze etxando hostiaz eukiko dugu Jon berriz hemen bueltan, eta sorte pixka batekin, ez dirua ordaintzen baldin badu segurazki, datorren astean eukiko dugu berriro ere bueltan. Listo. Bidalita dauka hau, uste dut hau itxi dezakeala, eta jarrikoet zailtasun teknikoena azkar berriz. Eta bueltan gara. Venga! Bueno, barkatu Jon, ze hau izan da pixkat nere prebizio falta, bale? Hau izan da pixkat nire kagada. Gainera, movida ikusita, egin beharko dugu urrengo 40 minutu hauetan sartu behar dugu ja guztia. Datorren astera begira, pentsatu beharko nolabait, a ber, pirateatu daiteken mierda hau, edo a ber zerbait egin dezakean. Baina, bueno, nahikoa betelan egin dut, eta guazen aurrera, ze justu falta zitzaidan azkeneko galdera, bale? Komposizio edo talde dinamika honen barruan. Eta galdera hori da, galdera klasikoetako bat hemen. Eta Txopet zer da, demokrazia ala diktadura? Ez dakit. Nik izango dizut demokrazia dela. Bai. Demokrazia konsensoa dela. Baina egia esan behar dut eta ni oso gorrotagarria izan nahi izan zaitezke. Bai. Oso eskizofrenikoa naiz. Osea, oso urduria naiz, orduan beti nau horrela bueltak emoten,
urtzi iza da, bueno, gure babeslerik onena, ekoizlea bebai teknikaria batzutan tokek ez duenean kontzerturik gurekin etortzen da, somos el segundo plato, pero le queremos igualmente. Eta gorroto nau batzutan askotan. Beti nago, no, porque no metemos usar un sampleador de no sé qué, eta orain teklatu bat erosiko dut, eta orduan erosiko dut ezakize, eta honi ezakit, jotzen edo zein den idea. Orduan askotan da, nahiko eskizofrenia haundia, ni gainera askotan ez naiz konturatzen, eta gero, denbora gaz, baiz dut, soy lo puto peor. Baina nik uste dut, igual, beraie galetu behar diogula, baina nahiko ondo eroten dugula prozesua. Vale. Orduan, horrek esan edu zeatela demokrazia bat, baina badagola toke diktatorial bat. Vale, ok, me sirve. Bai, edo intentos de golpe de estado fallidos, askotan, igual. Es que, baina, bueno, ondo, o sea, nik gero eskertzen dute askotan, freno hori jartzea, bestela, bueno, es que, ni solte guzten badirate, naiz arriskutsua, zu horretan. Gero super pacífico, paz y amor. Horregaitik, orduan, bueno, sin más, hori. Vale. Ja pasatuko gara urrengo atalera, eta hori, pixkat azkar joango naiz igual galdera batzukin, ze bestela ikusten egin naiz ez digula hastia emango, más o menos hitz egin nahi duan guztiai buruz hitz egin. Vale. Orduan, teknikaren atalean, badaukazu teknika rutinairik, edo beste aldera batera galdetuta, gitarra bat eskutan daukazunean, ze jotze dezuguna, zer da ateratzen zaizuna? Ez que askorik ez, osea, joaten naz pizka bat, aleatorioki pizka bat, behatzen mugitzen, pizka soinua bilatzen, ez da, donde caigan los dedos, pum, jartzen ditute. Baina, ez daukat rutinarik. Vale. Pues, hori argi dau. Eta gero teknikoki ez dakit, normal jotzen dut. Vale. Oso simple, ez da oso simplea, ez dago sekreturik eta ez dago trukorik. Oso simplea da. Vale. Eta kaldetuko nahizu zein dan gehien gustatzen zaizun teknika? Edo zer dan gitarran jotzea gehien gustatzen zaizuna? Ez dakit jotzen gitarrak ez, nahi dut esan. Hombre, zerbait bai, ez? Bai, baina nahi dut esan, nahiko nuke jotzea kriston punteoak edo kriston riffak igual, o más tochos igual, edo askarrago mugitzen diren akordeak jotzen igual, baina eski momentuz, igual urte bat barru soy aquí Jon Frustiante o bien, pero momentuz ez dakit gehiagorik egiten, orduan. Akorde oso irekiak orokorrean, harmonia oso amplioak, oso zabalak, eta orokorrean horti joaten naiz. Da, pizka nire paranoia bai, kapa horri sortzeko paranoia horretan. Ados, badakizu galdera hau pizkati joala jo behar dezuleko zerbait, así que... Bai, horregaitik. Así que... Nik beti jotzen dut, eman behar diozu sonido original aktibado, hostia, vale? Tranqui. Horri eman eta listo. Vale, oza, nik orokorrean, eta pizkatin kontziteki beti jotzen dut lehenengo bi akorde berdinak. Vale. Ia beti, Eta da, lehenengo atera nuen ideia txopetekin. Vale. Izatez gainera, lehenengo gogatzen joan nintzela, lagun baten etxera, esanez, ¿cómo pasó esto de un teclado a una guitarra? Orduan, pasa nuen gitarrara akorde horiek, usto, no sé si un fa, un do, alguna cosa así. Vale. Puta idea, segurazki ez dira izango. Eta dira, hau haitxite, zu joduzun abestian, lehenengo akordeak, bueno, bai, ikusi dute, está guapo. Ha sido Manowar. Eta nire arreba jotzen zuen pianoa, eta jotzen zuenean ni, egoten nintzen hortik txikagoan naz ni, eta jotzen zuen Satie, da impresionismo francés, piano jole oso famatua, kompositore bat, eta dauka besti bat, edo obra bat, ditzen dela Gymnopédie, dela bi akordea berdik. A ver si suena bien. Suena bien. Beti dira hauek. A ver. Hau txaurain. Eitze. Bai, emango diot ganantzia pixka bat entzuteko ya de puta madre. Segi. Vale. Pasatu nahiz igual.
Eta hortik irteten da abesti hau, uste dut, Igual agian. Se hago aquí con el procesador. Askotan, Que guapo pixka nola bat. gelditu den zura hotxa, bai, Bai. nitzako, segundu bate, izaten da beti horrela, Aitxite, ez zuten esan, dauen sekretua. Bueno, guapo, esan nahet. Bai, osea, orokorrean izaten dira horrela. Ja, Bai. Bi akorde dira, baina, hostia, zuk esan dezuna, Bai. oso amplioa, oso... Eta ematen dio toke bat autotune ese horrek. Bai. Orain, a ver, ¿se oye el reverb todo el rato? Ez, baina ondo, Bai, hotxa ondo. Ondo, nik uste. vale. Bai. Vale, ordan pizkat hori da ideia, osea, izatez, asikerak beti dira horrela oso, como muy íntimos. Bai. Eta adibidez, nik daukan arazo nahiko handia dara, obsesionatzen naizela asko, ideia oso simple batekin eta gero ez dakiela nola aurrera egin. Eta egoten zen bora osoan bueltak emoten berdinari y no sé cómo avanzar. Baina bueno, hori ba beti hor sartzen dira askotan Andoni eta Güemes eta laguntzen didate askotan. Orduan da prozesu niretzako izaten dira nahiko politak eta niretzako lehena da biziz da gustatzen zaizkian abestiak sortzea eta jotzea, ez? Eta egotea pizka bat hor prozesu horretan ba murgilduta, ez? Orduan da guai. Ados. Ba, hain galdetuko dizudana da Bai. Gehien kostatzen zaizun teknika. Igual beste era batera galdetuta ikasten saiatu zean zerbait, baina ez dezuna lortu ateratzea. Batez ere askartasun hori izatea. Osea, mugitzea mentalki ez doan ez ulertzen oso ondo oraindik. Gitarra, mentalki mugitzea, vertikalki kordetan zehar, zaila da, eta ez dut ulertzen, orduan askotan gertzen zailana da, no, pues busca, Güemes, gisa joa desesperatu egiten da nirekin, nik izaten dut, a ver, pero ¿dónde está el sol? ¿Dónde está aquí el sol? No? O sea, nondik dago, eta askotan izaten da, nola egiten dut, ez dakit, la septima bat, ez dakit, nola egiten da, hemen, ez dakit, edo hemendik, eta azten da, pues ez dakit, no sé, orduan izaten da pizka bat hori. Mugitzea edo kokatzea batez ere, adibidez, solorik ez dago txopeten. Vale. Solorik badaude binota eta binota, literalki, orduan, eta ez dira, esebez, orduan, momentu puntual batean, orduan, ba hori bai falta botatzen dut, baina, bueno, eske daramat jotzen 2 urte gitarra, gehien jota, Ja. hau, bai, osea, izan da una locura, osea, txopeten kontua izan da pizka bat desmadre. Bai. Ba, igual hasiera batean etzen duten espero gero etorriko zen guzti hori bezala, ez? Izan da igual pixkat inesperatua. Bai, ez que non espero, osea, nik aurkeztu nituenean lehenengo 2 ideiak edo, ez dakit 2 edo bat izan ziren Güemeseri, esan genion Andoni jotzeko gurekin, lokalean zegoelako beste talde batekin, orduan izan zen, venga, guazen 3 zerbait egitera, zerbait ezberdina, Güemes eta bio jotzen genuen jo dugu batera duela igual 10 urte. Baina nik beti bateria eta berak beti gitarra, ez? Hasi ginen prozesu horretan berdina egiten eta izan zen, esto no funciona, divorcio musical. Orduan, claro, orduan atzin nintzen gitarrakin jolasean, pixkat, abesten, bai hor beldur hori kentzen, eta lehenengo letra egin zuen kuadriako Olatz Roman maiteak egin zuen letrak. Zen ni nintzen eroso sentitzen, beldur nahikorekin. Orduan, impostore sindrome hori nahiko handia daukat. Orduan, bueno, sin más, horretan. Vale. Badago, eske, a ber, zati hau da pixkat ikusteko zu sufritzen. Vale. Ez zu bakarrik baizik eta puta. konbidatu guztiak. Hijos de puta ez. Yo soy el hijo de puta. Hau da, nik erabaki dut horrela izatea, ez? Baina, ez, sinaz da, badago, kontzertuetan, entxeguetan, estudioan, zatiren bat
ja zaudela pentsatzen barrutik, ez ari zera kanta jotzen hor, eta zaude plan de, badator zati txungo hori, ez? Badator movida hori, badaukazu horrelako zatiren bat txopeten. Bai, beti berdina da gainera, eta beti txardo egiten dut, así que guai. Eta zein da? Eta entzun ezagut. Ez que daukat hemen Big Mac bat. Bai, Ez dakit nola entzuten den, momentu bat, jeitxiko diot ganantzia pixkat. Eman, jo. Vale, orduan ni nago horretan nago hori egiten. Eta gero pasa behar naiz, solo batera, dela hemen. Baina Big Mafarekin, egin dut Big Mafarik, sin más, tampoco pasa nada. Baina, orduan, beti, oza, mugitu behar daz, eskerreko eskua, mugitu behar da metik, ona. Bai. Eta, claro, argiekin, no sé qué, y siempre estoy como, egiten dut. Egiten dut horrela, beti txarto, como liándola siempre, urbiltzen da samplea, esaten zuten ondo, orduan, eltzen azelerako nota zuzenera, ja amaitu da soloa. Orduan da kriston beti liada. Eta Güemes beti begiratzen nau, en plan, rollo, tío, no has estudiado, oso txarto, jo, orduan da. Literalki. Eta baina, bueno, distortxorekin, orduan akoplatzen da guztia, sortzen da gauza guaia. Da diskoaren singela, beti txarto jotzen dut, oza da, todo super bien, beti, bueno, ondo. Hemen defenditu ez nahiko ondo, erakutsi hau eman... Begiratzen, etxeko argiagaz, eserita, lasai, baina, bueno, ondo, bai, hori da. Ez kontzertuak izaten dira pixka bat, bai, eskizofrenikoak, ez? Andoni da nahiko hotza, da pixka bat hor el metronomo natural, ondo beti nahiko sendo, nahiko solido eta ondo. Güemes da pixka bat aberastasuna emoten dion partea, edo pixka bat interesgarri egiten duen atala. Eta bai, Andonik eta berak gehatu egiten naute, eta gero nagonik, un puto loko liándola, ez que ni horreletetan jata, oza, nik izuten askotan amaitzen dira kontzertuak eta ez dakit zer egin dudan bidetik, igual jauzi naiz edo galtzen ditut cejillak edo galtzen ditut egun batean galdu nuen mikroa. Joder. Ez difícil, galdu nuen. Eta agertu zen ampli baten atzean, zakinon, kabletik solt eta ni ez nintzen gogoratzen ezetaz. Ezaten dira kriston mobidak, urtzi beti, izerdi patxetan amaitzen du, pero del agobio que le entra conmigo. Güemes beti dago hurbil badazpada, Andoni beti, o sea, daude nire inguruan beti eta da como super, ez da justo, da super injusta, baina bueno, uste dut, beraiek behar disfrutatu egite dutela, orduan niko bai, orduan ja dana ondo, ez, baina zen da pixka bat, Andonik esaten du un tren de mercancías eta beraiek pixka bat hor gidatzen como pueden, baina bueno, ondo. Osea, nik uste dut zuzenekoak izaten dira divertigarriak, guai egoten direlak, soinua orokorrean nahiko ona izaten dela, urtiri esker askotan, eta niko egoten dabe bai askotan, eta lagundu. Osa, gure bai garrantzitu da niretzako proiektuaren inguruan dauden pertsona asko, ez? Bai. Osea, hori niri flipau, osea, me ha explotado la cabeza horrekin. Ez nuen espero, nik askotan pentsan dut, hau ez dela, bueno, ez dakit, sin más, niretzako guai dago, baina guai ez dakit aurrean dagoenari gustatu baiako, ez? Baina, ostras, agertu dira pila pertsona, gure inguruan, ez bakit promoa egiten hasieran, baizik eta, proiektuak aurkezten edo proposatzen gauzak, reportaiak, no seke, olako gauzak bai, gauzko gauzak bai, ez que nik ez nuen espero inoiz nire bizitzan gitar jole modura, entrevista bat egitea, la puta vida. Orduan, flipatzen gaude zentzu horretan, eta ondino ez dugu atera diskorik, orduan, atera dugu petxikitxo bat, orduan, no sé, da kriston movida, ez? Orduan, bueno, ondo. Osa, posik gaude, flipatzen asko dan, eta gure inguruan dauden pertsonei oso eskertuta, ez dakit. Perfecto. Bai, normala. Es que genuen espero, osa, es que... Ja. Eba. Gainera nik, ez dakit, nik gainera neukan pizka bat, musika mundua jaia izteko prozesuan, osa, ja, como, bueno, euki dut talde, ondo pasatu dut, asko ikasi dut, eta jazta, ez? Igual ja nekatuta igual, ez?
Ez, nekatuta ez, baina bueno, ba, ez dut inoiz eukin oneri inguruan, ez dakit, uda batean 12 kontzertu izateko asmorik, aurten modura, ez? 11 edo 10, ez dakit izan bezin, Baina, bueno, de repente agertu zen hau... Badira batzuk. Bai, eta asko dira, eta ez genuen espero, eta ez dakit, da, kriston movida, ez nuen espero inoiz leitzaraino aiegatzea nire taldearekin, sabiotik irtetea ja izan da, como, ¿qué es esto? Ez, eta, guai dago, eta dana diseinuaren kontu bai kriston movida da, Julen Alberdik egiten dugu diseinuak eta da, kriston laguna, gustos ordaintzen duguna gainera, eta ondo ordaintzen dugu, mundu hori guztia bai ondo erratuta dago, ondo eginda dago, eta hori bai posten nau. Beti gaude, ez, musika munduan laguna, tiraka, ez? Jo, tengo un amigo que es el típico diseñador gráfico, me va a hacer el logo del grupo, ez? Betiko kontua, ez? Jo, tío, ez. Ordaindu behar da. Bai, noski. Eta orduan, lan hori ordaintzea eta dignifikazio prozesu horretan bai, ondo dago, ez? Hori da, guk ez dakizuei gertatu zaizuen, baina hori da, taberna batetik idazte izueten egon bezala, eta, sí, os damos cervezas y de cenar. No. Eta dirua. Bai, ez que... Ez tegula eskatzen 1.000 euroko katxe bat, baina, ostia, eun bat euro, eun da berrogeita Bai, eta ez da beti, no, yo toco por esto eta sakabo, ez? Hori da. Hori malgutasun handiz, ez? Eta, ez dakit, gu jodogu Bilbin, bueno, proiektu baten, soziala den movida batentzako, antidesauzios, neske? Jode, eta doainik, eta gustora, eta gainera, sinisten proiektu horretan, ez? Gustora. Eta jodogu Bebeka Life, bai, joder, eta ez dakit, azkenean, dignifikazio puntu hori bai gure munduan beharrezkoa da, eta beharrezkoa da bai esatea. Eta horrek ez du esan nahi ez dugula joko inon. Eta gu eroso sentitzen garen lekuetan, gaztetxak dira, leku txikiak, orokorrean horrekontu txikia bat zen lekuak, eta gu posik, eta joder, giroa ona bada, la hostia, eta tratua ona bada, la hostia, eta orokorrean horrela da. Hori bilatzen dugu orokorrean, ez? Eta horrekin superposik gaude, superposik gaude eta flipatzen arlo handian. Vale, baina jarriko izudan proba da testa, vale? Hiru aukera dauzkatzu, vale? Egin behar duzu edo tapping bat, edo riff bat, edo arpegio bat. Arpegio. Aukera... Elijo arpegio. Elige arpegio, venga, dale ahí. Eman zerbaiti. Ez ni beti ez ditut egiten inoiz akorde menoreak, ez ditut egiten inoiz estandarrak. Beti irekitzen ditut pila bat, en plan rollo, zaharrela bada. Beti horretan abi, eta denbora osoan, eta guemesek dino, no, tío, hay más cosas España, Adiez, honekin hau buruan orain, Beti horrela, guapo. Paranoia. Bai. Akorde irekiak nahiko simpleak segurazki y será un do mayor, pero bueno. No, pero baina ega sonoridadea guai dago, así que aprobadísimo, nire aldetik. Vale, ondo. Nire aldetik aprobadísimo. Gente igual da, no tiene ni puta idea, ez dakiz, nik uste kauza bat aldima daukagu dela nahiko komunitate... Venga, ondo. En plan, ez dut inoiz ikusi... Mancos friendly. Eta, hombre, nik uste maldeo egoten dira baita beste batzutan, eta nik batzutan azkar jotzen du, baina nik ere baukan nire mankotasuna, Nik izakit. Baina orokorrean ez du dela inoiz ikusi, eta ja dira 50 gora egin ditut gitarrizketak, eta ez dut inoiz ikusi norbait esaten, ke puto, no, ez, beti da, bai. Vale, ondo, eskerrik asko, gente. Ez dago jende toksikorik. Eta orokorrean Euskal Twitch eta Euskal YouTube eta Euskal sortzaileen mundu hontan ez dut jende toksikorik aurkitu. Egongo da norbait, ez? Gilipollas edo leku guztietan, baina momentuz ez. Ondo.
Ba, baina, botako dizkizut atal honetako azken bi Vale, galderak, eta gero ja jungo venga, bera gusto pertsonaletara, eta emango diogu kaina horri, venga, guztia dana, sartzeko aukera daukagun. venga, pa. Orduan, behatz extra bat euki beharko bazenu, nun eta zergaitik. Laugarrenaren ondoan, ez da hirugarrena, laugarrenaren ondoan, hemen, erdian beste bat. Ja, Ze nire laugarren, zer, barkatu, en un espero gestua, tío. Ez que, hau ez da, Ja, que no. baina zirudien oso antzeko. Vale, ez, hau da, laugarrena. Niretzako da, laugarrena da behatzik txarrena. Bai. Orduan, uno aquí en medio, así, Vale. con 6 dedos, perfecto. Baina, eskerrean ala eskuinean? Eskerrean. Bai, sí, Bai, jotzeko, ez? Con estos dos, suficiente, bai. Vale. Orduan, bai, laugarrena hemen, eskerreko eskuan izango zen, perfecto. Vale, perfecto. Bai. Eta beste galdera da, zure ustez zer da hobea? Gitarra txar bat amplion batekin, ala gitarra on bat ampli txar batekin? Harley Benton, €150. Serio? Funcionando. Serio? Ez da desafinatzen, te lo juro. Lokalean bagaude beti, lokala elkarbanatzen dugu Nice, Bai. eta Cecilia Payne, ez dakite. Bai, sonatzeit, vale. bai. Eta beti dago jendea honen inguruan. Igual es un poco de flipado, baina gutxiko era bera, Da, €150, eta nitzako nahikoa. Egia da daukadala, Güemesen hot rock ez dakit zein den, baina de puta madre, da nahiko soinu estandarra reverb polita dauko ampliak, Vale. nahiko argitasun handia dauko, eta gero dauka txoruz bat hemen, beti jarrita, inoiz ez dut kentzen, beti algun dia esplotara. Gero booster bat, rollo overdrive pizka bat emoteko urrun txori. Eta gero erosi nuen Big Muff handia, Bai. ikusi nuelako Wallapopen argazki eta pentsatzen nuen zera txikia, de repente me llegó una cosa así, eta daukat jarrita albos pedaleran. Vale. Daukat jarrita... Sartu dadin barruan, ez? Hori da. Eta gero daukat erosi nuen nahi duela gutxi Walrus bat. Egiten duela reverb invertido, delays, o sé que, así como un poco de magia. Guai dau. Esateu, Moser Assassinek txatean bentonak eharrak dia. Ostia, nik normalean entzun dut neiko gauza txarrak Harley Bentonai buruz, baina hau ikusita gero, ez da bakarrik esaten nahi izena, betxik eta entzun dut nola sonatzen duen gitarrak, eta, ostia, ez da... Gero daukatan elektro bat, erosi nuela Wallapopome bai, baina eta uste dut lapurketa baten ondorioa zela, ze tipoak ezekien zer saltzen zuen, orduan ze etorri zen potenciometroekin txarto, ez dakiz zen. En plan, rollo, me suena la guitarra en casa, y yo, vale, no tienes ni puta idea. Orduan, ez dakit, baina Harley Bentonekin, egia da erosi nuela bestea, izan zela pizka fetitxea zelako, gitarra hori, baina honekin beti jotzen dut, eta oso eroso da niretzako, nahiko goian jotzen dut beti, ez dakit, kendu nion beko pastilla, nik ez Güemesek, nire luthier eta estelle personalak, kendu zion selektoria bebai, orduan, azkenean beti goikoa, nahiko... Bai, garbiena, bai. Hori da, bai. Orduan zure aukera da gitarra txar bat eta amplion bat. Nik oso argi dekot. Vale. Gaina nire maila ikusita. Güemesek badeko luthier batek egin zuen Telecaster bat edo Stratocaster bat ez dakit izan den, eta kriston gitarra da, baina nik ez dut, ez dakit apreziatzen hori kalitate, kristonesko kalitate hori, kriston gitarra da. Ados. Ba, goazen ja azken atalera, eta hemen jungo naiz botatzen pinpan. Bueno, ez, momentu baten hurbilan joa, eta jarriko zaituzu jendea entretenitzen. Así que... Vale. Así que, todo tuyo. Aldatuko dut hemen hau, eta todo tuyo. Ajo behar dut? Bai. Me cago en la puta. Vale, a ver, Itxan, a ver. Vale, entzuten da. Bai, entzuten da. Entzuten da. Vale. Joko dut lehengo berdina, vale? Entzuten dira rebeak eta todas esas mierdas? Autotune...
entzun diat, baina... Zakit nola... bihar behiratze dira denean beti orain saiatuko nauk egiten, ba hori, igotziat klip bat, ba Instagram eta movida hauetarako rollo un poco de promo YouTubera igo aurretik. Bai. Eta, bueno, normalean aukeratzen diat hau edo beste zati bat. Así que, bueno, gero ja bihar entzuko diat guztia eta segurazki... Igual zure soloa igual da jartzea. Ez. Eta fuera. Ez. Bueno, ondo. Vale. Ondo. Ba, guazen azken atalera, ez da gizien bat denbora falta, baina, bueno, 10 minutu falta direnean, botako digo abisua, orduan ingo dugu, 10 minutu falta direnean, ahi, a muerte, pimpan, eta jartzen digunean minutu bat falta dela, ingo dugu normalean egiten dudan azkeneko gauza, bale? Hori, momentuan esplikatu ditu zein izango den. Beldurra, bale, ondo. Ez, lasai. Orduan, galdetuko izot hain, 3 galdera dira oso errezak, baina oso zailak aldi berean, bale? Lehenengoa da, talde gogokoena. Vale, nitzako nigan izan duen influentzia gaitik, kreatibitate prozesuetan, Bon Iver. Bon Iver. Bon Iver, bai, da estatu batuarra, deitzen da Justin Vernon, eta ditu pila bat disko, autotunes, procesadores, bueno, oso atmosferikoa den musika, folka eta elektronika bebai oso nahaztuta duten estiloa, eta bueno... Hostia, 10 minutos. A correr, vale, diska favoritoa. Bon Iverren Blood Bank da maketa bat. Perfecto, eta kantu favoritoa? Oraintze bertan, itxoen segundu bat, oraintze bertan nago oso loko, Silvia Pérez Cruzen, a ver, segundu bat, hostia, corro. Tranqui, 10 minutu dut gaula. Nana para mí, brutal. Vale. Mazo increíble, oso pizka bat cortavenas el rollito generalmente, eta txopen moduran, eta Nana para mí. Silvia Pérez Cruz eta Clara Pella, uste dela piano jolea. Vale. Eta kriston movida. Vale. Ikusteko falta zaizun kontzertu bat? Blink 180 ez. Hori hando nintzako. Ba, hostia, diruditu un puto acosador, eta loko bat, baina Bon Iver. Ze izan nuen aukera egiteko Barcelona, baina justo COVID. Ja. Yes, eta uste dute atzeatu gintzela, eta azkenean lanagatik ez nintzela joan. Ados. Vale. Nor berpiztuko zenuke, bere kontzertu bat ikusi, eta berriz artista hori zulora botatzeko? Zulo bat, hostia, zulo botatzero. Zuk ateratze zu artista bat, ez? Bere hilkutxatik, eta jartzen duzu eseratoki baten gainean, joko du kontzertu bat, zuretzako, baina gero bota behar duzu berriz zegoen lekura. Pero ez da geldituko bizirik. Vale, Bertín Osborne está vivo, ¿no? Bai, es que no lo sé. Bai, o sea, vale, organa ezin dutil, es un delito. Pues que ez dakit, joder, orain harrapetzen dut horrela. O sea, pentsatu dut, joango zinela, en plan, buenas vibras. En plan, nor berpiztuko zenuke kontzertu bat ikusteko, eta ja, ez gero hiltzeko. Bueno, baina es que ja hilda dago, esan ez dut zeuk hil behar aktivamente, esan kontzertua jotzen du eta desaparezitzen da, sin más. Jo, es que ez dakit, yo que sé. Mitiko, esa jendeak esan hori ditunak esango dizkizutela si alguno te llama. A ver. Kurt Cobain, Freddie Mercury, Jimi Hendrix, oiek dira como el trío Calavera, quedo dain baja. Bai, hiltzen dituzte? Ez, berpizten dituzte kontzertu bat emateko, ze ja nola hilda dauden. Vale, joder, orain lortu dut, la hostia. Vale, argi daukat. Kontzertu antzetuko aukera daukat. Hori da. Vale, hostia, pentsatzen nuen, rollo berpistea eta gero hiltza antes de que toque. No, vale. O sea, en plan buen rollo. Vale, hori, antzeko zerbait gero dator. Vale, Chet Baker, jazz maizua, trompeta jolea eta bestari puto amoa, oso maitasunen inguruko letra inkreibleak ditu, eta kartzela bitartean sartuta irten egon zen, irten zenean egiten zituen kriston diskoak eta sartzen zera. Heroina movidak, Estados Unidos, año 70-80, mal rollo. Bai, vale. Tximaz, hori, Chet Baker. Perfecto. Vale.
Vale, Ondo. norekin jo nahiko zenuke kontzertu batean? Txopet eta beste talde bat? Bai, rollo kartela konpartitzen. Eta kartela konpartitzeak daukan rollo guztiarekin. Ez dakit. Duela gutxi idatzi genion esto super kutre, eta esango dut, eta segurazki botako didate bronka kristona, baina baitek nit. Idatzi genion en plan rollo acosadores a Calavento, Vale. esanez antzokiko kontzertu egiteko batera, ez dakiz en plan ahi irukoa, eta esen sartu, eta kanpora. Bueno, baina hori horrelako gauzak probatu behar dira. Bai, dirudi ez dela. Nik idatzi nion Gorka Urbizuri nahi zuen etorri ona, irukoa, eta no surgio. Eta kanpora. Eta Aitor Gorosabeli pare bat tiro baino gehiago. Eta ez du kuadratu, eta bueno, onartzen dezu, eta jazta. Alegina egin da dau, eta zaiakira egin da dau, jazta, fuera. Ederto, jazta, sin más, jo que sé. Hori. Vale, bueno, galdera hobin behar dizut baita, baino uste dut ja ikusi ditugula, baino bueno. Badakizula resistenziako galdera mitikoa. Da, zenbat diru daukazun. Lasai, nik ez dizut galdetuko kontu korrontean zenbat diru daukazun. Baina bai galdetuko dizut, zenbat gitarra dauzkazun eta zenbat ordaindu dituzun gitarra horietako bakoitza. Ordan, daukau Harley Bentona. Eunda berrogeta amasei, uste dut. Vale. 6 euro horiek oso klabe. Hombre, 280 edo 300 inguru. Dan elektroa. Honegatik, vale. Bai, eta ondo, lapurtua izateko ondo. Bai. Gero kata akustika bat, nire aitarena zela, dala una kopia koreana nahiko ona dirudiela, baina zuela apurtuta mastilla eta ez dakize hostia, eta lutier batek, gutxiko da jotzeko. Konpondu zuen. Bai, jarri du ondo. Eta hori, ez dakit, zenbat izan zen hori... Konponketa. Ez dakit, €1, o lako zeu zer. Eta gero espainola bat daukat, edo, bai, espainola gitarra, gitarra estatal, ¿quién dice eso? Urtzik, ez dakit nork esaten duen. Gitarra estatal, eta horrek, bueno, hori opari bat izan zen, nire eskaren opari bat. Opari oso ona, gaina. Bai, normalean gitarra espainola ez da ez zuzan nahi, nik beti irabili izan dut klasika. Una gitarra klasika. Estatala da, guaiago. Estatalak molatzen dit, igual erabiliko. Ez dakit, urtzik esan ostan, baina ez dakit nork esan zion berari edo bera kontua den, ez dakit. Vale, igual erabiliko dut emendik aurrera. Vale, dauzkagu 3 minutu pasatxo, orduan. Vale. Uste dut saltatuko duela galdera bat. Dana, vale. Dana ez, bat, zeda nahiko luzea. Vale. Eta galdetuko dizut, orain arte pixkatik ikusi dugu zein den zure gustoa, zer gustatzen zaizun, eta orain nahi dut jakin zer ez zaizun gustatzen. Orduan, emango dizut aukera, lehen esan dugu bizirik hil, no seke, vale, orain emango dizut aukera, artista bat, barra talde bat, eta bere diskografi osoa, inkluso artista ezabatzeko, ez dugu hil esango, hil gelditzen da oso itxusia, ez? Baina daukazu aukera, talde, bakarlari edo artista bat, eta bere diskografia osoa ezabatzeko. Bota. Vale, badukat. Badakit tokeko Aitorrak esan zuela Melendi, orduan berak jabe lan egin du. Orduan, ni horretara gehitzen manaiz, ederto, jazta. Esan zuen Melendi, eta esan zuen baita ere pixkat gatibu. En plan, no a malas, baina en plan de rollo... Time out. Time out, yes. Ez, nik izango dut, eta igual zure kontra nabil, Metallica, tío. Bai. Tío, super sobrevaloradísimos. Lars Ulrich, ¿qué le pasa, tío? Ja, a Lars Ulrich, ¿qué le pasa? A ver, nire naiz Metallicaren lehenengo haterra, en plan, rollo... Baina Metallica gaur egun. Rollo, Metallica en los 80. Vale, eres de esos. Kill them all, discazo, no sé. Kill them all, sin más, baina Master of Puppets. No, ez dakit, hori, Master of Puppets. Sin más. Ride the Lightning? Ez, Bueno, a ver, itxaron, ingoet. Barkamenak, espera, que me han escrito, espera, que igual me están hateando. Oye, Wemesek diño, no me jodas, Metallica. Wemesek badauka, Wemesek idatzi dozta, privatutik esan dozta, no, nos va a caer una, putos suspensivos. Horregatik dinot, nahiko arreskutxan naizela. Hostia. Ez dakit. Igual clip hau igoko, eta hau ez duen espero, Igo, berdin dit, tío.
Ez, a Metallica, ver, sin más. bromak aparte, zure iritzia baldin bada, nik errespetatuko dut Basta. zure iritzia, en plan, indet erlajazio ariketa bat, en plan, de Hori da, lasai, listo. mundua Venga, ez da buen hemen rollito. bukatzen, hori desde luego. Hipotesi bat da. Incluso zutagar esan izan bazenu, eta hor dago, Zutagarrez, begira. zutagarez. Baina, incluso esan bazenu ere, agian barkatuko nizun, así que... Nik zutagarren jaiotze basatia, entzun daukat goitik bera. Eskazo. Ba Metallica... Hortik aurrera ez gehiago, Ba Metallica gabe etzen existituko hori, jakin dezazun. Bueno, ez dakitek neki, Ez dakitek. Sin más. Lars Ulrich, tío, así, toda la vida, Bai, Millonario. Bai, muy millonario, de hecho. Joder, Muy multi. millonario. Multi. Ba, azken gauza, minutu Vale. daukagu, menos de un Vale. minuto, Vale. nahi dut zuk zerbait jotzea, edo zer gauza. Jo zerbait, bai, unos acordes, lo que te salga, edo zer. Vale, segundu bat. Joko dut lengua, vale? Bai, ba, atera. Justu bukatu da. A ber, eingo dugu, bialduko diot Instagrametik audio bat. Boa, tio, gelditu da super guai nola amaitu dugun zure karetoarekin en plan, jazta. Eta, bueno, hemen denon aurrean esango dizut, eskerrik asko aitxaron, ez dakit aiden sonatzen, ze daukat hau piztuta. A ber, momentu bat. Irun webcam txapar. Ja, listo. Bai, gelditu da super graziosoa nola bukatu dugun justu zure karetoak in plan de, jazta. Eta hor bukatu dugu. Eta, bueno, justu ja zuzeneko amaituko eto antxe, bihar igokoet YouTubea, bihar edo etzi, baina, bueno, abisatuko ditzuet Instagramen eta hori. Eta eskerrik asko konbidapena onartzeagatik eta eskerrik asko hemen egoteagatik lehen egunak eduki ditun arazo guzti horiekin batea. Eskerrik asko eta beste bat arte. Egurra. Eta zuei berdin, eskerrik asko hori jo pertxatean hau, makina. Ba hori, utziko zaituztet, joder, eske hauek raid bat egitea da kiston putada, baina bueno, hengo diet. Raid kukulumutxun _ sumo euskaraz, eske ze izen kabroi. Sin más. Nizeko Andrea gonbidatu programa batera, bai? Nigatik perfecto. Ze lehen esan dezunean nize pentsatu dut, hauek gonbidatuko ditut egunen baten. Orduan, beste gabe, eskerrik asko tortzeatik, eta hemendik aurrea astero ikusiko gehala esperoet, gitarrizketa guetan, eta hurrengo bat arte. Utziko zaituztet kukulumutxun sumo euskarazekin. Bueno, argi dago, sumo euskaraz eta ondarruko jende lokua. Beste gabe, eskerrik asko torrezeten da noi eta beste arte.